Sonic. Casi Sony. Sí, un 2, son 2. ¡Oh! Oso gustora, menos de algo. Suelto, chaval. Neire bai, neire bai egia esan da. Ez dakit, elkarrizketa ontara, derrigor zetorio da ginen. Mare ordina azkenean, bai, bueno, anistazun gutzenan persoen inklusioen aldekoa gea. Orduan, amen, por doble partida, etorri behar deu. Gertzena bat, egiteka, derrigor gutu nik, jala, zelena, mamea urdina. Ufa, mare ordina, da, dira gauza asko, baina nik izango nuke inklusioa dela. Inklusioa entzat lan egiten duen persona desberdinak, edo zein. Elkarte bat, baina ez elkartekoa bakarrik, baizik eta elkartetik kanpora ere, edo zeinek inklusioa bat egiten duen guztia, omare erdina da ez, gure baiaran, eta bueno, hori da gehien bat, edo zer gauza egiten dela inklusioaren alde, gure entzat Maria Urdina eta Maria Urdinakoa da. Nola sortu zen? Bueno, Maria Urdina sortu zen, baideia batetik, sensibilizazio behar batetik, jendea ezagutza gutxi zuen anistazun funtzionari buruz, eta konkretuki autismoari buruz, hasi ginen, egitasmo potente bat egiten, zeharkaldi bat egin genuen. Gipuzkoako kosta guztia egiritan egin genuen, sensibilizatzeko gizartea autismoaren inguruan. Uste baino, emaitza hobea izan zuen, jendea bolkatu zen pila bat, eta hori hartzun oso handi izan zuen, bai gure herrian, gure baiaren eta bai erritik kanpo ere. Eta, bueno, zeharkaldi egin genuen, oso ondo joan zen dena, eta nik uste, bere lana, o gure lana, egin genuela, ez? Elburua bete genuela. Baina konturatu ginen, gizartea asko bolkatu zela gurekin, ez? Eta autismoa aparte, bain bat anistazun funtzionalan da dola, ez? Gizartean... Gagun pagalizia, nire kaizua... Exactamente. Eta zergaitik ez ginen juntatzen, anistazun ezberdin dituzten persona da gurasoak, sensibilizazio hori jarraitzeko eta inklusiora beste pausotxo bat egiteko, ez? Sensibilizazioa aparte, akzio eta pasatzeko, ez? Integratzeko azken finean eta inklusioa aurrera emateko. Eta sortu zen orduan, 2018an, elkartea. Eta elkartea orduan dik, aigalanean, gehien bat, nik uste, sensibilizazio lanak egitu, baina baita ere, inklusioko lanak egitu. Baina batengo izun, zerretik ikusten izun, nunik zuaza, geho huertatuko gara, bagara urdinaga, baina zein da Luken? Luken? Ba, Luken da nire semea, nekaneta horien semea, nire bigarren semea, guna alaba doket, eta Luken da semea, bigarrena, gazteena, eta da, bauxe, persona bat, bueno, autismoa duka, bai, hau da, Lukeen da, eta autismoa duka. Eta, bueno, da, bai, persona bat oso, bizitza aldatu digura guri. Azte gira baten, pentsatu genuen txarrera, baino denborarekin konturatu geha onera izan dela baita. Bai, nik ustete, bai ni, eta bai, maztean ekane, eta bai, alba, markatu, nire alaba. Ba, beste ikuspegia daukago bizitzataz, eta hobetu egin gaitu, gure parte on bat atera du, lehen ez genduena ez gakiena hortze honik, eta gauz batzuk egite ditugu, ez genituena egiten, eta biztara hasi dugu baita ere, azken finean gizartean hitza dela, gauz ezberdin hartu gatzen diela, familia ezberdinetan, eta bizitza aurrera dihoala, eta aurrera jarraitu behar duela, ez. Albak, txiki, ez da gurtuko zuen. Bai, hori da. Luke, bera ere, txikia esan, suposatzen da, aurrago, kontuatuko zela, Lukenen izateko, ega nola agotu zuen, anai bat, horako jarrerak edukuzea. Bai, bueno, nik uste, hazi eran, Alba eta Lukenek bi urteko desberdintasun bat, eta orduan, behak hasieran, behar nahi ezen eta listo, ez. Denbora aurrera ze joan enean, urte batzuk aurrera, handik ere ez da antzematen benetan zerbait arraba dukenik edo autismoa dukenik, orduan, bueno, normal eman zuen, baina bai Lukenia handitzen azizanean, konturatu zen bere nahi ere ezberdinen zela. Gu konturatu ginen bezala, zen ezberdinen bat genukala, eta ziginen, terapiatan, medikuta goten, eta barra behar ikusteko zer zuen, eta diagnostikatorri arte, ez genekin ez da zer zuen. Bera, pixka eta parte dut ziren prozesu hortatik,
eta ez zekien behak, bazekien zerbait bazuela, baina ez zekien zer ez. Eta esan genuenan zer zuen, eta marea horria sortu zen, eta guzti hauek, ba, berari ondo torri zitzaion. Ze beha ere, ba, nahi ez nahi, sufritzen ari zen, beste zituzten anaia bezalako atzute, ez zuen behak, behak ezberdina zuen, orduan supatzen dut guk pasada genuen bezala, ba, dolu bat, ba, zeme desberdin bat egitzearena, ba, behak ere anai bat desberdin aukitzea, suposatu zion, ba, bai, bere dolua aurrera batea, baina egia esan da, ez du behak esaten bezala, ez du, luken ez du beste era batera ezagutzen, eta ez luke aldatuko inogatik, orduan nahi, gustora. Baina bai, danok izan dugu prozesu antzerakoa, bat guraso bezala, eta beste bat, ba, behak arroa bezala. Baina bat, amik nahi dezuk, eta nahi dut izatea galdera normal bat, simple bat, bai. Eta ez gaitezen melankoliko jarretzen bat du, ez da gozak bat du, baina luket zorion zuala. Nik uste baietz, nik uste eta askotan gu baino zorion zuala. Bai, alabai, ikustan dezu hau, ikustan dezu hau, zu baina gustora hau bizitea eta Lukenek ez dauka maliziarik, ez ditu ulertzen bigarrengo zentzurik, beretzat bizitza transparentea da, personak transparentea die. Orduan ez dauka ze hilik itxurak eritan, edo beste, behantzat da bizitza horrela da eta jazta, ez dugu bueltarik ematen, momentua disfrutatzen du, arek ez du bueltatzen ai, biharra goi merde, eta arazo edo duke, eta bestea, ari, momentu da disfrutatzen du. Ematen maiz ondartzara, disfrutatzen ondartzara mendian, jaten ari bada disfrutatzen du. Ezer bai polita ikusten ari bada disfrutatzen du. Bari, bizi da, orainien, eta gu beti gaude, ba, goi merde, besta goi merde, hau ikasi merde, gero jun berretik unierzio, bez? Zugu, zentzatuko egitezen. Bari, bizi da, en el ahora, ez? Ba, azkenean eta gustora bizitza. Oso gustora bizitza. Eta guri horrek asko betetzea ditu. Behintzat, zoriontzu izatea dugu, eta ez da. Eta ikusten dugu. Ez dugu ikusten sufritzen, bere jakitun da nik uste behar ez berdina dela. Baina, bueno, ez dio sortzen behari ere olako sufrimentu estradik, ez? Gu horrek posten dugu asko. Gustatzen gustatu zait, keinu bat justo lehen bat pixka zutaz. Agakatzen eta zaga minutu ikusiek bibatzu. Ja, ikusten dut zera. Eta badako guduan nukonek zerbait egiten du eta zukezaten jo nukonek. Ja, baina zatu galtasun, eta... Hau zabalkazten da, eta... Eta hori da polita, bi ordu aurrera egon ginen anzai, orduan Luken janekatu da zen. Hau zalgatzen, hau zalgatzen, Luken, zede, Luken. Bai, bai, azkenean bera olaxe da, orduan. Ez dauka goze arre eskutatu da errek eta otakako ginen. Hori esan nahi dut, denak behar bezalako aurrera eta onertu behar da, egazta. Exacto, olaxe, olaxe. Aztu zen izena, babera urgina, hola. Babera urgina, zelburitu zuen. Elburuak, bueno, elburuak egin bada, ba, inklusioa. Eta konturatu geha, inklusioaren bidean, sensibilizazio dela, benetako, mani guztu, erraminta epotentiena, ez? Jendea sensibilizatzen bada, jendea txarra ez dago. Jendea dauka bere bizitza, bere arazo da ditu, bere preokupazioak. Orduan ez da gelditzen ez da benetatzen gauz bat zer dan o zer ez dan. Orduan nik uste gehien bat da ez jenintasuna. Azaldu ezkeo zer dan behar berezek izatea edo anistazun funtzionala izatea. Eta gure egunerokotasuna, zure egunerokotasuna, ze traba dauden gizartean. Eta hori aditzera eman ezkeo eta zer egin deiken hori aldatzeko. Gusta jendek ondo erantzuten duela, orduan helburua gurea bakarra da, sensibilizazioa eta inklusioa bidean ekintzak aurrera ematea, ez? Eta netzat erremeta potentena da, sensibilizatzea, orduan gure esfortzu handiak, hortan izaten dira. Zukote direz, aldiz, zer jaso duzu augustiagoen kaltzuk, Luken, babe augina,
enpatiaren jasako zenu zuko izaera eraikitzeko bizitzaren beste ikuspuntu bat ez. Bai, nik uste jaso dugula pile bat ez, jaso dugu alde bat dik herritarren aldetik eta lagunen aldetik eta izugarrizko babesa. Ulertu gaituzte, enpatia pile bat azaldu digute. Luken eta Luken bezalako jendea ba nik uste onartuago dagoela, gertutasun gehiago eta gero ba herritik eta instituzioetik edo elkarte ezberdinetik edo kiroletik edo zein aktibitatetik bateak ireki die, ez? Ateak ireki die, esan ez, hori eta guntzat ere zerbait antolatzen denean eta jo, eta zuek ere parte hartzeko zer egin behar dugu, zer behar duzu eta orduan ateak ate asko ireki die. Eta bueno, horrek bete egiten du. Bete egiten du eta ba satisfazio personala ematen du. Nik uste, zeu ze egiten ari gala. Holako kasutan eta semeak bat ezuen hola o senide bat nahi duzu zerbait egin, ez? Eta ez dakizu benetan nola asmatu eta zerbait egiten duzunean eta ikusten da, bueno, baitzet zerbait egin den eta horrek lasaitu ematen du. Lasaitu zentzu hortan esan den dena da, bueno, baitzet zerbait egiten ari eta gaina zerbait aldatzen ari da, ez? Hori netzat, satisfazio persona handi ematen, no? Nik uste dut, askotan, zerbait egin nahi dezula, komentatu dezue, baina askotan ez da, osea, egoera horako bada eta onartu baina edugu horrea, lengoan baitan bibatzuekeko ere emendego zen eta hori komentatzea benu baitan emusu bat. Eta onarpena da gizatean dakagun lehen pausua. Halaxe da, halaxe da. Eta hori lortutakoan, ba izango da, izango dela, ba, gizarteko beste batzuk. Ala gehiata? Da, zineko nire esitetea daka, nukak jaio zen, da baitetze zen duten, ez zuela, oiko jokabide ba, baina, hau eta zapa uste, zuriabe, tokatuko zitzen zuen, autismoari buruz informazioa akakatzea, bilatzea, ulatzea, batez ere zure buruan kudeatzea, nola izan da prozesu hori. Bueno, nik uste dut prozesua dolu prozesua dela. Azkenean suspentatzen duzu ume bat eukidezula, ba, espektatiba bat zukin, ba, umen ba, ez dakit nola esan, normala gezki izan da, baina, ba, bueno, ume bat, ondo etorriko dena. Eta konturatzea, ba, bueno, ba, berezitasuna dituela, zerbait desberdina duela, horren horrek sortzizu kezka handia eta ez dakit zuzak. Eta hor bueno, ba, zera da, ara eta ona informatzen, eta azkenean, bueno, konturatzea, diagnostiko atrasta dizu autismoa duela. Eta, bueno, eta zer da autismoa, ez? Ez da, porque, claro, ideik ez, horregatik da sensibilizatzea importante ez. Ba, esankitasun handia, ikasi inber autismo eduz zer dan, zer ez dan, Luken ez dela autista, baizik eta autismoa duen persona badela. Hala, ez que aizieran kontu batune esan duzula Luken da, Luken da. Eta autismoa du kontu batune zebere izketa inezun eta bat. Eta saiatzen gabe ere izten, ze jendea tenditze dugu beti ez gaitasuna gainetik jartzen personaren gainetik, ez? Zu duen izan, eta luken da, bakarrik, ba, bueno. Ba, zu alkian zaude, luken egotismoa doka, baina zu hortaz aparte gauzki ez, behira zer egiten ezean hemen. Ia ez gotan, ez ezen ikos zentukia, ez bagia nahiz, baina, bueno, gogen ez dago ondo. Hori zu bakarrik esan dezakezu. Hori, gogen ez dago ondo izan da baino, hola ez dikaituzte ez. Esan leike, zuk esan leike, zuk. Baina jendei gehiena
molestatu ez baino, baino esaten denean hala ditu autista bat. Bai, bai. Bai, ez. Hori persona bada. Hori da. Izen badauka, personalidade bat, bueno, ba, bizi badauka, eta gero ez dut, eta baita ere, ba, autismo badauka. Nik... Hori izan ditzak desberdintasuna ez. Nik horregatik nahi dut asiega batean psikologia ebine. Ah, bai? Baina kontua da zien zietan dago zagatua eta... eta kabateko goi, hori lezietatik antropologia. Antropologia, bueno, hori ere interesgarria da. Bera, nire gauza proposetuko dizu, itzegin dugu dukoneta, familia eta, babea urdineta, bera, zaituko gara pixkaz, ailetzen munduan, bakarrik ailetz, azitzeagun pixkaz, inguruko, todo mundo ama ela não lhe dá toda a gente não gosta disso nem as peitoranais banho as coisas difíceis que pecado serei eu bueno, asko ditik oso guztu bat izinaiz, asko ditik erradak asko bat ditut, oso ondo hartu neute, eta zime alabak asko iterra ditut, orduan ze esango dut. Ez, ondo. Ba, asko iti azpeitik bertan daude, nahiz eta beti pike bat egon. Berdina da, berdina, antzekoa da, lauki batuta gaude, oso oso guztura bizinez asko iti. Eta zen bideko gui polita, lortzen duen asko iti eta azpeiti, ze paseo polita. Polita, bai. Loiolatik. Loiolatik, paseo politik du, bai. Horretik, atzetik, korrek egiteko, ibiltzeko, eo zer gauzatara egu. Ze ikasi zen du? Ba, nik ikasi nuen ingenieritza. Dara urte batzuk. Eta, bueno, bai, ingenieria denez. Zergaitik. Zergaitik? Ba, emezaz bi urtekin, egia esan da, ez dakizu, zer ikasi nahi duzu. Oin zuk, nahi, igual badakizu, baina, emezaz bi urtekin, ba, bueno, estudiatu inberdezu, azkenean, ba, lan bat, edo zeure kabuz bizitzeko, eta zientzia da dugu nintzen, ez dakit zerretik, bueno, ba, gehiago gustatzen zitzaidan, edo ez dakit, azkenean, ba, hartzen dituzu bideo batzuk asko pentsatu gabe, eta gero bideoi, ba, beste dozta ematen zituzte. Zientzia da ikasi nuen, eta gero, ba, bukatu nuen, gara jartzen kou, oraingo bigarren batxillerra bukatu nuen, ba, aukeratu hartzen karrera bat, eta ba ez dakitzen aukeratu, eta ba, ingenieritza hasi nintzen. Orduan, horrek bukatu nintzen ingenieritza bukatzera eta lanean aztera, eta... Nuretezula. Bai, ba, lanean hasi nintzen enpresa batean, eta, bueno, enpresa aldatzeko baitan negoela, eskuntzatik ditu zidaten, lana zegoela, ingenieritzat, gara hartan, aspaldi. Lato bita mesazkian edo. Eta juntatu nintzen, bai. Nire urte, hor jai zin. Hor jai zin zen, hazin zen klasea bat. Eta, bueno, ba, klasea batean hazin nintzen, probatzeko, urte baterako. Gustatu ez dira asko. Bai, eta jarraitu nuen. Jarraitu nuen, eta ja, ba, imaginatu gota guztu urte egite ditu aurten, zuk ezela. Irakaskuntzan eta gustatzea da asko. Gustatzea da asko ikasle erakustea, eta, bueno, mekanikako gaiak, baino, bueno, politia da, ikaslekin hartu eman hori, gazteekin, eta zerbait aportatzea ez. Zer musika entzuten ez? Musika, ba, egia esan dut gutxi irratia entzutea eta asko guztetik irratia entzutea, eta musika entzuten dut, ba, nire alabak eta semeak jartzen dutena, gehien bat semeak, luken egin asko duten geha, alabaia guzti gehiago ditu, eta pandemia honek ekarri duen gauzetako bat, nire semeak Spotify deskubritzea izan da. Orduan, Spotify jartzen du, eta berak akoratzen du gaiako edo, bueno, musika. Kotxean askotan sartu eta Spotify jartzen du, etxean gaudela ere bai. Orduan, ze musika jartzen du? Hasiera baten, bueno, ba, musika raro xamarra. Baina hain guztuago nago, ze hasiera jartzen nahi guztatzen ezkidan bandak. U2 jartzen du, Coldplay jartzen ditu, bueno, tema ezberdinak,
Bota, bueno, egizan da, bat behar jartzen du musika, orduan entzuten du behar nahi duena. Baina bai, gustatu, ba, zait, nahi, laurita merkoa marka dako musika asko guztatzen zait, gara hartako Guns N' Roses asko guztatzen zait, Udos asko guztatzen zait, bueno, hanko ondo Coldplay ere bai, baina bai, gutxi entzuten dut. Naiz, nire denbora librea, nire momentuak, seriak ikusten pasatzen ditut. Oi, sentzu bi asko gustatzen zaizu. Asko gustatzen zaizu konspirazioko seriak. O sea, Amerikarrak CIA está que ser. Ahora todo está que ser, está que ser baina asko gustatzen. Qué pega, eh. Está que ser. Baño azkenean, azkenan diotan ikusten daiga. Ingelesez ikusten ditugu. Luke Necker inglesa asko praktikatzen du, asko gustatzen zaio. Eta argi ikusten, This Is Us, familia baten inguruan, eta, bueno, familia horren inguruko, ba, gertatzen diren gauzak, ez? Ba, bat, asotzen da, beste ez dakiz, bueno, eta oso oso gure dira, eta hori ikusten den gabiltz, azkenengo zauetan, azkenengo azte hauetan. Jo, ba, erdakit, ez zela, zaubina, bueno, igual bat zela, eta... Bueno, esta vez no hay que en ese lasco al latzen, en ese lasco al latzen, seguro es que no le peinato a ti, y ya esta te la hago, esta te la voy a dejar, afeita a ti, ¿verdad? Vaya, me te guste la chuta, se me aturte. Izango zenuke. Lau borsei. Bantzerako nik uste, berdin ikusten naiz. Oin egiten nahi zen gauz berdinak egiten. Nire alaba, ba, ja universidad nago da, helduago izango da, baita piko urte. Bere bidea ingo du. Eta ikusten naiz, ba, Lukenekin. Lukenekin ikusten naiz, zorionez edo zoritzarrez gure beharra du. Dependentzia duka. Baina, ba, ez dakit, beharkin ikusten naiz, ba, nahi guztatzen ezkiten gauze egiten, eta behi guztatzen ezkiten gauze egiten. Bozkoz, demaztearekin ikusten naiz, baita ere, baina konturatu naiz, ba, Lukenekin egiten dituen, Lukenekin pasatzen dituen momentuak oso ondo pasatzen dugula. Txikitan, ez genuen egin ulertzen, berak ere zuen egin mundua ulertzen, etzan erresa, etzan ondo erresa. Bainoan, ulertzen du mundua, guk ulertzen du berak, badakigu nola jokatu behakin, orduan, oin gaude fase hortan behakin disfrutatzen duguna, ez? Eta hori ditugu goz pila bat, ba, deporte pila bat, zein dauten geha, zer gauza egiten du behakin mendira dauten geha. Hor dut, iruditzen izat antzerako zerbait jarraituko dula egiten, reto berriak egingo dira. Baina, bueno, azkenean eta batek esan zidan, bueno, aspoiterra batek, ez, behak sindrome dan duen ume zeme bat duka, eta arek esan zidan aspaldi, ez? Ezken ere zenea, nire lagunik onena da. Eta ez nion ulertu gara jartan ez. Eta hain konturatzen naiz, baietz, azkenean, nire zenea bihurtu da nire lagunena, behakin egoten ez beti, behakin nire kompainero bat daia, ez? Ba, juten gabelia, bestea, iten dugu txorradak, bere munduan ezartzen gara pixka eta iten ditugu txorrada pila bat. Baina, bai, hola ikusten naiz, ba, berarekin, beha hundiagoa ja, mutiagoa, baina, ba, hori gauz asko konpartitzen, eta ondo pasatzen. Eta nahi zen nire zerbait sorgini buruz, eh? Bueno, sorgini buruz nire maztean ekan, eh? Pixka sorgini da, zentzu honean, eh? Zentzu honean, baduka horre genetik, zea bat, doa itxiki bat, ba, bueno, sorgini xamarra da. Bueno, ez, espero dut zazara zea, baina, bueno, baduka olako, etorkizun ikusteko zea bat. Bortatzen ditu kagetak, eh? Ez ditu botatzen ez, baina, bueno. Antzematen ditu gauz batzuk antzematen ditu. Eke bai. Zuko botatzen dituzu? Bueno, eta gitan zen bane horia guztetzen zen. Gai hori. Gori bai, eh? Zagatzea. Bai, eh? Aizuka. Deiz dut tiratzen bane. Nola ezen hau? Nekane. Nekane, nekane. Nekane, zutai ne? I love you, eh? Gero borren kautu, baina, baina. Aizuz. Mila esken zure. Entutzea gaiti berdeta. Mila niko diago muso handi ba. Horri. Horri. Muso handi ba. Agur!